Elena, nobedadeak ditugula, ezta? Agenda solidarioan, ezta? Ba bai, azkenean agenda solidarioa badauka bere ibilbidea, baina orain arte ze ekintzak edo ze ekimenak nabarmentzen ziren bialtzen dugun boletina horretan, ba, gure esku zegoen. Eta orain utzi dugu berriro edo lehen aldiz, elkarteen esku. Ireki dugu elkarteek beraien agenda solidario horretan, ba, txokoa gordetzeko aukera. Orduan, beraiek agendan agertzeko lekua irratia erreserbatzen duten bezala, edo beste ekintzak erreserbatzen dituen bezala, erreserbatu egiten du. Lehen kanala bakar bat genuen, korreo elektronikoz material gordin hori bialtzeko, orain kanal bera mantentzen da, baina bide berri bat irekitzen dugu, gero eta gehiago erabiltzen ditugu gure telefonoak, eta kasu honetan WhatsAppa zenbaki baten bitartez, azkenean material gordin hori, ba, agenda hori elikatzeko, zer egin behar dezuen, ze irudiarekin, ze testuarekin, noiz, nola, ez dala landu behar aldez aurretik, hori WhatsAppez bialtzen da, elikatu egiten dugu eta bakoitzaren perfilan ekimen bezala zintzilikatzen da. Orduan, azkenean bide berri hau, erresa igotzen direla argazkik, erresa igotzen dela edozein titularra edo nabarmendu nahi duguna, eta horrekin ekimena burutzen da. Eta horrekin agenda osatuko da, eta horrekin bestelako ekintzak ere, sare sozialak ere izango du bere oihartzuna, orduan, Errazago izango da. Bai, gero eta pixkat saiatzen garela gauzak eta erresago egiten.